Kaixo, Mikel Salazar, Ane Aurre, Oier Aroztegi, Iker Aburto, Ander Belarrinaga eta Itxaso Perez gara. Eta bideo honen bidez aurkeztuko dugu Cyberrains bigarren bertsioa proiektua. Lehenik eta behin zer da Cyberrains bat, bada lehiaketa bat, hau da, bada sistema bat, non elikatzen da erronka ezberdinekin, izan daitezke zibersegurtasunari buruzkoak edo zein arlotakoak. Eta, bueno, taldeka edo banan-banako, ba, azten da lehiaketa bat. Orduen, parte hartzaileek joan behar dira aurreratzen erronke zerronka, eta joango dire ikusten, ba, bueno, apurtzu be podiuna, rankina, puntuak, nork eskatzen duen pista bat, nordoa aurreratzen, apurtzu bet, bueno, kompetitibidade egoera horretan, ezta? Baldintza horietan. Pasaden urtean garatu genuen Cyberrains lehenengo bertsioa eta horretan egin genuena izan zen sortzea eszenatoki berriak OTE mundurako. Hau da, ikusten dozuenez gure laborategiekin hardware fisikoa erabiliz, Siemensekoa gure kasuan, garatu genituen zenbait erronka eta horregaz elikatu genuen Cyberrains azpiegitura hemen Andramari zentroan dekoguna, eta, bueno, apurtzu bet, teknikatik transferitutakoa dana. Hau dana txertatu zen Eusko Skillsetan, eta aurton ere, erabili dugu gure ikasleekin gelan, zibertasuneko espezializazioan. Zergaitik bigarren bertzioa, zergaitik proiektuaren luzapena? Bueno, pues porque zentzu baten, murriztutak sentitzen ginen, gaur egun dekogun jarguarrera. Siemensa oso ondo dago, baina erronkak izan behar dire dekogun baliabidekin. Hardware berria erostea garestia da, eta nola baitere, pentsatzen badugu futuroan transferitzeko beste zentru batera, hau oso murriztatzailea da, izan behar dute gure jarguera, gure infrastruktura, eta horregaitik proposatu zen bigarren bertzioa, eta ez lehitu ziguten, eta aurton garatu dugu hori. Helburu nagusia zein dan, virtualizazioa, hau da, pasatu nahi dugu mundu fizikotik, mundu virtual batera. Orduen, hardwarea izango dugu, baina ez da izango fizikoa, izan behar da virtuala, eta horrek emoten digu aukera erabiltzeko hainbat fabrikanten dispositibo virtualak. Komunikazioak bermatuak izan behar dire bebai hainbat fabrikanten bidez virtualak, eta gero dana joan behar da perspektiba industrial baten oinarrituta, hau da, biki digitala erabiliz. Azpiegitura zein den, komentatu dugu Cyberrains azpiegitura bat dekogu eta hori zer da, ez? Osagu dekogu zerbitzari batzuk hemen instalatuta, Andramari zentroan, eta horretan dago prosmos mundu bat, ez? Hau da, gu banantzen dugu zor zenbait makina virtualak, elikatzen ditugu gure erronkekin, baina euren artean komunikatu alizateko, dekie euren konfigurazio berezia, bai zaren aldetik, bai txartel virtualen aldetik. Lehenengo atala virtualizatzekoa izango zen orduen komunikazioak, ez da? Horein arte erabili dugu firewalla, switchak, routerrak, Siemensekoak, fizikoak, eta orain erabaki genuen GNS3 tresna erabiliz, debaldekoa dana, eta da, digamos, packet tracer modukoa, baina ez bakarri fizikokoa, baizik eta hainbat fabrikante topatu aldituzun hor barruan, eta gu egin dituguz saiakerak, PFSNseak, Fortiekin, Siemensekin, hainbat fabrikantekin. Eta era lokal batean lortu dugu komunikazioak bermatzea, urtetzea internetera, eta horrek emon digu ezagutza oso handia, bebai, gelara eramateko. Naiz eta oraindik erronka horiek berriak, virtualak, esango dugu garatuta ez izan. Bestalde batetik, bigarren atala edo hartatzen izango zen OTE jarguerra, ez? Virtuala, lehenengo momentutik, pentsatu gendu, hori, Siemensetko menpekotasun hori apurtzeko, gure gendun virtualki engaratu erronkak,
Schneider, Hitachi, Beckhoff, Fuji, bueno, hemen ikusten dituzu beste hainbat OTE fabrikanteekaz. Eta amaitzeko, hirugarren hartatik izango zen biki digitala, eta bueno, Simomatic eskaintzen du tresna oso potente bat, eta bueno, harremanetan egon gara kolaboratzailea izan da enpresa hau, erraztu dizkigute zenbait lizentzia, eta bueno, ba horrekin be bai, gure ikerkuntza prozesua hasi dugu eta martxan ipini dugu biki digitala hartatzeko. Zelan egin dugu komunikazioa biki digitala eta OTE hardwarearekin, bueno, erabaki zen Beckhoff erabiltzea, ze bueno, debalde da eta nahiko potentea da ere bai. Ordun, bueno, lortu dugu komunikatzea ordenadore baten Simomatic egonda eta beste ordenadore baten, ba, gure automatizazio gauzak egiten Beckhoff PLC batekin adibidez, ezta? Horrartino oso ondo. Asuntoa, arazoa sortu zaigu Prosmos entorno horretara pasatu garenean. Bueno, hemen irudikatzen da Simomaticekin izan ditugula arazoak, porque bueno, behin Prosmos barruan, bueno, konturatu gara, alde batetik konexioak eta funtzionamendua ok dagoela, baina ez zan fluidoa. Segeitik, gaur egun infrastrukturan dekogun eremu grafikoa, pues, ez du emoten, osa eskaza da, eta orduen aldatu beharko zan hori. Esaten hauen bezala, ez dugu ez gara topatu bakarrik arazo honekin, baizik eta ikerkuntza prozesu horretan ondorioztatu dugu, GNS3 lokalean funtzionatzen du perfectamente, baina Prosmos entornora pasatzerakoan pues, ez gara gai komunikatzeko, batez ere Prosmoseko entorno horietan konfigurazio virtualak oso zehatzak dira eta gaur egun ez dire konpatibleak GNS3-rekin. Orduan, bueno, karo, zer egiten dugu, oza, ez gara geldituko honekin bakarrik, ezta? Oza, prozesua aberazgarri izan da, ikasi dugu pilo bat, Simomatic, Beckhoff eta GNS3-rekin, baina ez dugu lortu integrazio hori gure ziberreintz entornoarekin. Orduan, egin izan duguna da, bueno, pues alternatiba batzuk sortu. Eta orduan, zentzu horretan, ba, lortuko dugu estenatoki berriak jasotzea eta berez horrela izan da. Orduan, egin duguna da, arkitektura hau ikusten dozuna, bueno, zer hartu dugu virtualizazio kontzeptu oneri helduz, MQTT kontzeptua garatzeko orduen dekogu. Prosmos entornoan gaur egun dekogunean sartu dugu makina bat MQTT brokerra, eta gero, bueno, sakabanatu ditugu, hainbat zentzore eta hainbat subscriber, ezta, hemen ikusi aldu zuen moduan. Eta hori dana funtzionatzen du perfectamente gure entornoan. Eta orduen garatu ditugun erronkak izan dire, bueno, bi erronka, lehenengoan apurtzu bete ipentzen dizuet, ba, ziberreintz barruan dekogun narratiba, bale? Zure eskualdean, automobilintzako erreferentziazko ekoizpen planta batek autoen motorren pieza fabrikatzen ditu, horretarako, automatismoen bidez aktibatzen diren labi industrialak erabiltzen ditu, imagina dezakezunez, fabrikazio temperatura kritikoa da, produktuaren kalitate ona ziurtatzeko. Orduen, zer egin dugu lehenengo erronkan, hiru azpi erronkatan, bueno, ba, partaitzaileak entzun beharko dute wiresarke baten bidez edo beste sniffer bat ere biliz, konturatu beharko dire ze protokoloa dagoen martxan, ze paketeak dagoz topiken bidez dagoz interkambiatzen, eta bueno, bebai, biki digital kontzeptu hori sartu alizateko ere bai, noderrez erabili dugu, eta garatu dugu eskada bat, non bebai, grafikoki ikusi aldute, ba, zer pasatzen ari dan, eta hemen ikusten direz, ba, segun eta ze ere mutan, ze temperaturat dauzen, ondo dagoen, ez dagoen ondo, eta bueno, apurtzu bete hori estenatoki industrial batean. Eta bigarren erronka, bueno, pues da, como buelta errazka bat gehiago ez, eta bueno, pues ja, MQTT ezagutza dekienean parte hartzailek, ba, orain bai sartzen dugu segurtasuna. Hau da, brokerra zelan konfiguratu, bakarrik, bueno, baimenduta dauzen erabiltzaileak parte alizateko eta eskada hori ikusi alizateko, eta bueno, topikat eta mesuak monitorizatu alizateko, eta ez bakarrik erabiltzaileak segun eta segunetan zauden, baizik eta ACL-ak, oza, zer egin alduen erabiltzaile bakoitzak.
batzuek igual irakurri eta bidali gauzak, beste batzuk bakarrik entzun, bueno, apurtzu bet joko horretan sartzea, ezta? Sekurizazioan. Eta bueno, hau da lortu duguna. Eta bueno, hemen deko zuez gure kontaktua, ba, informazio gehiago nahi izan ezkero, ba, harremanetan ipintzeko. Ezkerrik asko.